Pilota aukeraketan bakarrik ez, entrenatzen ere, aritu da gero Martinez de Irujo Bilbon osatuta dagoen seinale. Sí, recuperado al 100% diría yo, ¿no? Gogotik estimatuko du atzelariak Irujoren itzulera fisikoki behera egin duela aitortu du Zabaletak. Azken 15 egun hauetan ez pixka fisikoki behera joan naiz, baina bueno, nik espero dut aste honetan hasi naiz ongi entrenatzen eta pixka igandean rekuperatuta egon eta berriz ongi egotea ez. Orain arteko bikoterik onenak kantxan lidertza dago jokoan igandean. Ni konformatiko nitzake laugarrena bukatuten. Hemen garbido semifinaletan sartzea balio dula. Hortik aparte lehenbizi bukatu bigarren, hirugarren o laugarren berdindu ez. Irujo Zabaletaia sailkatuta eta Olaizola Zabala sailkatzear puntua ez da hilala bizikoa. Dena den interesik ez zaio falta neurketari horregatik sarrera kantxakoak 40 euro balio du. Beste partiduetan baino 10 euro garestiago. Aukeratu dituzten 6 pilotak egokiak omen dira Bilbon jokatzeko. Biziagoak Aimar eta Ibai Zabalarenak.